18 eta 35 urte bitarteko gazteei etxe bizitza alokairurako diru laguntzak emango dizkie udalak. Udalak eta Lea Artibai eta Mutrikuko hitza egunkariak lankidetza hitzarmena sinatu dute. Lekitoko bake epailea izateko prozesu barria zabalduko da. Lekitoko mendi martxa apirilaren 29an. Neguko azken asteak giro hotza eta elurra ekarriko dizkigu. Aurten ere, 18 eta 35 urte bitarteko gazteei etxe bizitza alokairurako diru laguntzak emango dizkie udalak. Bigarren urtez, 18 eta 35 urte bitarteko gazteek etxe bizitza alokatzeko diru laguntzak jaso ahalko dituzte. Lekitoko udalak onartutako diru laguntza programa honen helburua, gure gazteek arrazoizko prezioan etxe bizitzak errentan hartu ahal izatea da. Horrela, autonomia eta emantzipatzea lortzen laguntzeko. Aipatutako diru laguntza eskatzeko, 18 eta 35 urte bitarteko adina izan behar dute elkarbizitza unitateko kideek. Eta hauetako bat gutxienez, Lekitoko udalerrian egon beharko da erroldatuta 2 urteko antzinatasunarekin. Gainera, diruz lagunduko den etxe bizitza Lekiton egon beharko da eta dagokion bizigarritasun baimena izan beharko du. Eskaera epea hurrengo astelenean irekiko da eta azaroaren 16 arte mantenduko da zabalik. Informazio gehiago www.lekeitio.eusen. Lekitoko udalak eta Lea Artibai eta Mutrikuko hitzak bat egiten dute euskararen biziberritze eta berreskuratze premia eta helburuekin. Hori dela eta bi aldeek hitzarmena sinatu dute, hedabideak euskararen normalizazioan egiten duen ekarpena bultzatzeko eta eskualdean sortzen den informazioa euskaratik eta euskaraz kudeatu eta komunikatzeko. Proiektu honek aurrera egin bi badau eta euskari normalizazioi pausuk emoten jarraitzeko ezinbesteku dugule erakundine laguntzizta eta horri begire eskerrak emon Lekitxoko udalari bide horretan lagun izateagatik. Hitzarmen honekin hedabidearen egonkortasun ekonomikoa bermatzea bilatzen da. Hori horrela udalak 6.000 euroko ekarpena egingo dio aurten eta baita 2019an ere. Lekitoko bake epailea izateko prozesu berria zabalduko da. Bake epaile izendatzeko epea ireki da. Hautaketa prozesu honetatik titularra eta honen ordezkoa aukeratuko dira. Bake epaileak betetzen dituen funtzioak borondatezkoak dira. Beraz ez da ordaindutako lanpostu bat. Bake epailearen lanen artean, dokumentuak sinatzea eta izenpetzea, astebarruko ezkontzak ospatzea eta auzokoen arteko bitartekari lanak egitea daude. Interesatuek 18 urte beteta izan behar dituzte, Lekeition bizi, gaitasun eta bateragarritasunari buruzko baldintzak bete, eta euskaraz hitz egiten jakin beharko dute. Izendapen hau 4 urterako izango da eta izena ematea Lekitoko udaletxean egin beharko da martxoaren 20tik apirilaren 20ra. Azken hau barne. Lekitoko mendi martxa apirilaren 29an ospatuko da, eta parte hartu nahi dutenek izen emate epea irekita dute apirilaren 22 arte, azken hau barne. 2 ibilbide egongo dira. Alde batetik, bide luzeak 22,2 kilometro izango ditu, eta irteera goizeko 8etan egingo da plazatik. Ibilbide laburrak, bere aldetik, 11,5 kilometro izango ditu, eta 10etan hasiko da. Ibilbide luzeak 13 euroko kuota izango du, ibilbide laburrak aldiz, 11koa. 14 urtetik berakoek, ibilbide batean zein bestean 8 euro besterik ez dituzte ordaindu beharko. Parte hartzaileek 11etakoa izango dute bukaeran, eta kamiseta bat emango zaie sari gisa. Izen ematea zein ordainketa online egin daiteke www.lekeitio.eus elbidean edota Santi Brouard kiroldegian.
Stand-up comedy generoaren sortzaile eta sustatzaile izateaz gain, sari mordoa lortu ditu genero hori lantzen dituzten nazioarteko umore lehiaketetan. Benetako ospea Paramount Comedy kanaleko El Club de la Comedia programak eman zion. Gaur egun telebista saio ugaritan aktore, showman eta aurkezle lanetan ikusi arren. Beraz, martxoaren 23an 8:30 Agustin Jimenez bakarrizketa ikusgarri aretoan. Sarrerak salgai, Traola eta Kulturretxian 10 euroren truke. ¿Lady Bird es tu nombre de pila? Sí, me ha sido dado por mí para mí. Lady Bird siempre dice que vive Lady Bird nerabea, Kaliforniara joan da amarekin eskolako azken urtea egitera. Berak ordea artista izan nahi du, eta Ameriketako estatu batuetako ekialdeko kostaldean bizi. Me encanta. ¿No es muy rosa? Lady Bird. Eguraldia. Gaur, hegoaldeko haizea izan dugu protagonista bolada oso gogorrekin. Zerua berriz txukun agertu da, arratsaldean egoera aldatu eginda, eta datozen orduetan zaparradak izango ditugu noiz behinka trumoitsuak. Bihar goizaldean zaparradak izan ditzakegu, baina goizak behintzat ateri eutsiko dio. Arratsalderako giroa ezegonkortu egingo da iparraldeko haizearekin eta zaparrada trumoitsuak izango ditugu. Temperaturek bera egingo dute. Zapatuan zaparradekin esnatuko gara, elur maila 800 metrotan izango dugu. Arratsaldetik aurrera zerua zulatuz joan eta egoerak zertxo baito bera egingo du. Igandetik aurrera temperatura hotzak eta elurra izango dira protagonista. Elur denborale berri honek prezipitazioa itsasotik ekarriko digu eta ondorio zuritzea zailagoa izango da hodeitza itsasoko epeltasunetik helduko zaizkigulako eta elurretan egiten duena bustiaren gainean jauziko delako. Halere, astelehen eta asteartean, ekaizguneetan elur maila itsas mailara jaitsi daiteke, eta gure hondartzak berriz zurituta ikus ditzakegu. Amaitzeko, larun batean Lea Artibai Arraun elkarteko neskak entrenatzen ari zirela, izurde talde bat batu zitzaien beraien sorpresarako. Entrenatzaileak irudi hauek grabatzea lortu zuen. Izurde hau, izurde handia da. Eta beste hau aldiz, izurde arrunta. Orain ikusten ari zareten irudiak, Jon Zubiaurrek atera zituen aste bat lehenago, eta berak esan zigunez, sasoi honetan sarritan ikusten dira gure kostaldean. Koplekin batera, irudi zoragarri hauekin uzten zaituztegu.